gazteentzat, nik uste eta neska gazteentzat zailtasun handia dela jende aurrean egoten ikaste hori. Heziketaz ez gaudelako batere entrenatuta jendearen bistan egoteko, jende aurrean hitz egiteko, gure buruarekin sinisteko, eta bar. Irakurriko dut Mariluz Esteban antropologaren zita bat, aipatzen du pixka bat gorpuztasun horrek eta presentzia fisiko horrek ze garrantzi daukan, eta nola bertsolaritzan ere emakumeak onartu diran oso era jakin bateko emakumeak, oso gorpuzkera jakin bateko emakumeak. Berak emakume bertsolari bat buruz ari da eta hola esaten du. El suyo es un cuerpo contundente, rotundo, de una pieza. Y esto hace que esté enraizado en la cultura vasca. Que sea un cuerpo más acorde con la corporeidad del versolarismo. Pero implica al mismo tiempo un desafío a su propia cultura, desde el interior de la misma. Mi argumento central es que el cuerpo ha tenido un papel central en la presencia y la legitimación de las mujeres en el mundo de hombres, como lo ha sido hasta hace poco el versolarismo, y lo sigue siendo de alguna manera y en general en la sociedad vasca. Bueno, gu beti esan izan dugu behar bada ezaugarri jakin batzuk genituen emakumeak egin degula bide bertsolaritzan, baina ez genuen irakurketa egin gorpuztasun edo fisikotasun ontatik, ez da, bueno, uste interesgarria dela. Presentzia hortaz aparte, gelditasuna da espektakulo, komilartean espektakulo horren beste ezaugarri bat, ez? Eta gelditasun horrek eta austeridade horrek ematen dio mezuari indarra. Ze performance hortan gertatzen den ekintza bakarra hitzezkoa da. Ez da bestelako movimenturi gertatzen. Eta orduan gelditasun horrek ere, izugarrizko presentzia eta indarra duka, ez da. Eta segituko dute, Mariluzen beste horri segitzen dion zitakin, aipatzen du emakume improvisadorei buruz. Al margen de su habilidad para improvisar versos, los y las participantes en las actuaciones son educados en unas determinadas actitudes y técnicas corporales que constituyen la postura típica del versolari, que es la de una persona de pie, erguida, bien plantada, con las manos habitualmente en los bolsillos, y que nos remite a un valor fundamental en la cultura vasca como es la expresión de fuerza. El versolarismo se trataría de la demostración de la capacidad de resistencia y aguante, el saber estar, el saber recibir, reaccionar, responder, el aguantar. Hau pixka bat, emakumea eta jende aurreko jardunari lotuta, nik uste behar bada, ezaugarri hauek izan ditu bersolaritzak eta jende aurreko beste zenbait jardunek ere bai, eta ezaugarri hauek ez dira hain zuzen ere emakumeengan edo neskengan gehien indartzen dianak heziketaz, eta era berean gu publiko bezala ez gaude ohituta beste erabateko emakume bat, adibidez kantakera aula leukakena, ahots fina leukakena entzuteko. Ez gaude entrenatuta, orain arte hori ez da apreziatu izan. Edo fisikoki gorpuzkera ahula, fina edo ahuldadea edo bentsat indarra ez dan beste hori transmititzen duen emakume bat jasotzeko ez gaude ohituta. Behar bada gizonezko bat jasotzeko, gizonaren perfil hori edo estereotipo hori existitu da. Emakumearena oraingoz ez, edo orain behar bada, hemendik aurrera, baina beste gorpuzkera horiek eta ahots tonua, timbre fina, hori bersolaritzan oraindik ez gaude ohituta hori disfrutatzeko, inkluso hori onartzeko, ezta? Bestalde, emakume bat ikustea zentroa okupatzen, hitzaren jabe, ahotsa duna, mikrofonoa duna, hori ere, oantxe egia pixka bat ikasten, eta hori rekonozitzen, eta hori apreziatzen, orain arte, ez da hori izan, hori imposible izan da espazio publikoan, ez da. Estetikoki ere, behar da indarraren eta euskal kulturarekin bat egiten duen estetika bat, balizko estetika bat, izan dute orain arteko emakume bersolariek, eta orain ikusteko dago bestelako estetika proposamenen aurrean ere publikoak zer reakzio egiten duen edo egiten degun, nola hartzen degun bersolari berri hori, ez da. Eta, kontestu guzti horrek ere biltzen du bersolaritza. Eta jende aurreko jardun hortan, lehen aipatu egun bezala, bat-batekotasuna. Bat-batean kantatu beharra. Eta hortarako ere ez dago entrenatuta emakumea. Ez dago entrenatuta hankasartzeko. Edo hankasartzeko posibilitatea eukitzeko.
Ze gero, lotxatu eta garbadan motileak edo oituago daude, hankasartzen dute, parra egiten dute, ez da ezer pasatzen, beste zilegitasun bat daukate a priori eziketaz, edo izan dute orain arte, espero ezagun aldatzen nahi dela, baina emakumea ezagun entrenatuta, hankasartzaren aukera horretarako, eta horregatik hiperperfekzionista da, eta oso segurola egitera joanarekin, eta oso ondo egingo duela ez badaki ez du egiten, hankasartzeko beldur horregatik, ez? Uxueren zita bat, Uxuek idatzi zuen oso artikulu politia bere sensazioi buruz, jende horreko sensazioi buruz, eta besteak beste, bapatekotasunari buruz esaten zuen, puntuei erantzuteko ariketak, badakizute puntuei erantzuteko ariketa dela persoaritzan daun zailenetakoa, ez? Puntua jarrita, derrepente erantzun behar hori. Puntuei erantzuteko ariketak erakutsi dit, ez nautela ezi gauzak pentsatu gabe esateko. Sufritu egiten dut. Pentsatzeko 2 segundu baino ez ditu dela, sufritu egiten dut, pentsatzeko 2 segundu baino ez ditu dela, inork jarritako gaiari erantzuten. Nola esango dut ustez dudan zerbait? Eta gaizki ulertzen bazait? Eta ridikuluan geratzen banaiz? Ikastolan erantzuna ondo nekienean bakarrik altxatzen nuen eskua. Bai, honekin lotuta eta atzo asko aritu ginen honi buruz, baina igual, gauzatxo bat gehitzearren, baiarenek esandakoa da, ez? Emakumeari bertxotan maskulinotzat jotzen diren ezaugarri horiek izatea baloratzen zaio gehien. Erantzuteko arrankea, sendotasuna, ziurtasuna, kontundentzia, lotxagabekeria, ez kikiltzea. Baina nik gehituko nuke hori dena eskatzen zaiola feminitatea galdu gabe iteko. Orduan horrek eskatzen du izugarrizko kontrola. Ze izan behar dezu lotxagabea, lotxagabeegia izan gabe. Kontundentea, kontundenteegia izan gabe. Eta, baiarenek aipatzen zuen, beraiek bertxotan hasi zianean, ni baino 15 bat urte lehenago, kasualitatea ote dan ezaugarri jakin batzuk zeuzkaten emakumeak hastea, edo emakume horiek zeuzkaten ezaugarrietatik hoiek potentziatuz hastea bertxotan, ez? Piskat, drag king ezaugarri maskulinoak potentziatzen ditun figura hortara urbilduz. Eta gogoeta eginez, pentsatu nun, iruditzen zaidala orain arte, eta esango nuke oraindik, bi feminitate mota, edo emakume izateko bi modu onartu izan diala jendeaurreko bertsolaritzan. Bata, drag king erantziten duna, ezaugarri maskulinoak potentziatzea, gizon bihurtzea. Eta esango nuke bestea, eredu patriarkalean deseroso egiten ez den emakume feminitate eredua dala bestea, ez? Onartutakoa da. Adibidez, ni konturatzen ez, ni gehiago hasi nintzala hortik. Hau da, lotxagabe itxurako esanekoa izatetik, kontundentea baina ez kontundentegia, txiste aurrean muturra gehiegi okertu gabe. Orduan, nik esango nuke beste hori ere, igual hasiera den ez dakit, baina onargarria dala molestatzen ez dezun bitartean. Eta honek danak jende aurrekotasun hortan da bapatekotasun hortan eskatzen du izugarrizko exigentzia, izugarrizko kontrola, bai norbere buruana, bai inguruana, ez? Noraino transgreditu ezakete hemen noraino izango da onartuan ere lotxagabekeria, etengabe tokatzen dana esan beharra edo bestela ondorioak onartzeko ausardia edo eukitzea. Baita hor sartzen daia nolabait publikoarekin harremana, ez? Orain arte aipatu ditugun bi zutabe horien batura. Batetik uneoro berria den bersoa eta bere mekanismo mentalak, bestetik testuan eragiten